Apurka zingo gara, eta besterik gabe eskerrik asko Ian Ederrera etortzeagatik. Gaurkoan, sorginak, disiplinatu beharreko emakumeak atzota egun, eta, ondo dakizuen bezala, IKA Euskaltegiak ari dira 31. urteurrena ospatzen, ezta? Eta horren arira, hainbat hilabetetan, jarduerak elkarlanean egiteko proposamena egin ziguten, pasadan hilabetean dokumental bat bota genuen, Biardok 13, otsailean Sorgineneako kideekin batera mahainguru hitzaldi hau antolatu dugu, eta datorren hilabetean beste dokumental bat egongo da, eta datozen hilabetetan ere beste olako ekitaldi batzuk antolatzen ditugun. Horrez gainik ari da bere kabuz jakina beste hainbat kontu antolatzen. Ongietorri eman, Elenari, Amaiari eta Amaiberri, eta besterik gabe, Oian Ederren inguruko informazioa nahi baduzuean bukaera mahai gainean dauzkazue otsaileko eta martxoko eskuorriak, eta gero gure webgunean daukazue informazioa jarduera guztiena, oianeder.eus, eta hitzamango diot Elenari, uste dut berak egingo dituela aurkezpenak. Eskerrik asko da nori etortzat. Berriro eskerrak ematea mahaingurura etortzeagatik, eta nik ikari ere eskerrak eman egizkiot, 31 urtez euskara eta euskal kultura sustatzeko egindako guztiagatik. Inarik esan duen bezala, hau da lehenengo jarduera, 3 eragilek egiten duguna batera, baina ez da azkena izango seguru. Gaurko gaia, sorginak, sorgine isa, aspaldidanik dugu aztergai kontu hau Euskal Herrian, ez da? Euskal kulturan ikuspegi historikotik, antropologikotik, etnologikotik, baina, hala ere, kultura herrikoian kutsu estereotipatua daukate sorginek oraindik ere. Eta, beste aldetik, feminismoan, badira hamarkada batzuk gaia jorratu duena, eta kontakizun propioa, errelato propioa egin duena, eta sorginei estigma desustatzen saiatu da, eta, emakume errepresaliatu hoiei duintasuna itzuli egin di, ezta? Neurri handi batean feminismoak lortu du hori, eta horregatik gaur egun zeinek ez bentzun kanta, edo zeinek ez du kantatu errezen dituzten sorginen alabak eta sorginen bilobak gara gu, ezta? Hori harrotasunez esaten dugu gaur egun. Hain zuzen ere, gure artean daukagu gaur ikerlari, idazle, ekintzaile eta profesional, sorginen mitoa dekonstruitzen eta berriro eraikitzen lagundu dutenak eta gaur egun horren berri emango digute. Eta, aurkeztuko dizuet lehenengo Amaiak hitz egingo digu, batez ere ikuspegi historikoa emango digu. Eta, gero zabalduko dugu hitzanda, eta Amaiderri ordu erdiko parte hartzea izango dute bakoitzak, lehenengo Amaiak, hitzanda zabalduko dugu, gero Amaiderrek, eta berriro hitzanda zabalduko dugu. Deno parte hartu ahal izateko. Aurkeztuko dizuet Amaia Nauzia Pimulier, ondo esan dut? Historian doktorea Nafarroako Unibertsitatean. Sorginen eizaz gain honetaz ikertu du. Amatasuna, emakumeen lan munduan iraganean, eta emakumeek historian zehar pairatu dituzten jazarpen mota ezberdinak. Entre el luto y la supervivencia, viudas y viudedad en la Navarra moderna, siglos XVI y XVII tesiaren egilea da. Eta 2012an argitaratu zuen Vírgenes o putas 500 años de adoctrinamiento femenino, 1512-2012 liburua. Eta martxoan txalapartak argitaratuko du berriro agortua dago. Orduan aukera izango dugu irakurtzeko. Hortaz aparte, Eusko Ikaskuntzako proiektu arduraduna eta ohiko kolaboratzailea hainbat hedabideetan. Eta, Amaia, hitza dakazu. Arratsaldeon eta lehenik eta behin eskertzea ikari eta Sorginen eta Ederri gonbidapena luzatu izanagatik eta nigan pintxatu izanagatik. Eta barkamena eskatzea, ze agian oso azkaritze ginen dut, ze hau normalean ordu beten ematen dut eta eskatu dute ordu erdin laburtzeko.
Bestela, dena dela, gero galdera txanda egonen denez, agian hor luzatu halko naiz. Kontua da, edo nire asmoa hitzaldi honen bidez, esan dizueten bezala historiagilea naizen heinean, ikuspuntu historikoa emanen dizuet, baina nire interesa beti izan da, edo behintzat nire begirada feministatik, ulertzea gaur eguneraino zergatik iritsi zaigun gaur egun denok daukagun sorginaren irudi hori. Orduan, estereotipoari buruz hitz egiten dizuet, arketipoari buruz, gero pixkat zertzela batzuk ematea sorgina izan nolakoa izan zen Nafarroan jarri dut, Euskal Herrian izan daiteke, eta azkenik mitoa deseraikitzea, hau da, estereotipo horren atzean dagoen karga historiko guztia, edo arrazoi historiko guztiak. Ariketa hau eskatzen dudanean, begiak izteko eta pentsatzeko sorgin batengan pentsatzea eskatzen dudanean, irudia jarri dizuetia hemen, baina ariketa hau eskatu dudanean, askok esaten diate emakume bat, adinekoa, itxusia, bakarrik basoan bizi dena, eta nolabaiteko potereak dituena, aurrarekin paktu bat egin duelako, eta belarrak eta pozimak ezagutzen dituena. Bai, eta egia da, bai literaturak, bai zinemak, estereotipo hori, irudikeri hori jaso egin duela eta zabaldu duela urteetan zehar, ez? Adibidez zineman El Mago de Ozen bidez, orokorrean hori litzateke daukagun irudia, sorginaren irudia. Emakume zahar bat, itxusia, bakarrik bizi dena, gaiztoa, hori belarra kontrolatzen dituena. Eta egia da, emakumei lotutako fenomeno bat dela. Ze sorginkeriarengatik salatuen artean, gehien bat emakumeak ziren. Iturrietara jotzen badugu, lehenengo aldiz iturrietan jasotzen dene sorgin hitza jasotzen dena 14. mendean aurkitzen dugu, eta hor testu batetan agertzen dira herbolera, sortilegas, urosas edo sorginas hitzarekin. Hau da, beti femeninoan aipatzen dira emakume hauek, edo sorgin hauek. Eta egia da, ikertzaileen artean, bai hemen Euskal Herrian gaia ikertu dutenen artean, eta bai Europa mailan ikertu dutenen artean, datua hori dela. Salatuen artean, 80-90 kasuan emakumeak ziren. Berez, fenomeno femenino bat dela esan dezakegu. Bai? Hor, bai pinturan, bai garaiko grabatuetan horrela jasotzen da gainera beti, normalean sorgina irudikatzen da emakume baten figurarekin, hau, Francisco de Goyaren akelarre ospetsua, non akerbeltzaren inguruan denak emakumeak diren, edo 16. mendeko grabatuetan beti dira emakumeak. Bai erratza baten gainean, komunitateari gaitzak ekartzen dituztenean, edo beste katzu batzuetan animali baten gainean. Baina edozein modutan beti dira emakumeak agertzen direnak, bai? Hemen adibidez baduzute 16. mendeko grabatu bat, non ikusi daitekeen, nola frogatzen zuten emakume bat sorgina zen edo ez. Errekara bota eta urperatzen bazen ez zen sorgina, hil egiten zen gisakoa, baina ez zen sorgina, eta ur gainean gelditzen bazen, sorgina zen. Bestalde askotan ere, eta grabatuetan ere horrela ikusten dugu, nola irudikatzen diren emakume hauek, sorgina hauek, edadeko, adineko emakumeak bezala. Bai? Eta gainera zaharrak izateaz gain, itxusiak, dirugabeak eta bakartiak bezala gertzen zaizkigu. Grabatuetan berriro ere askotan, emakume hauek gainera adinekoak dira. Hemen ikusten den bezala, edo oso ospetsua den beste honetan ere. Hau da, Edurne Zuriren sorgina berriro ere ez, irudikatzen zaigu. Grabatu honetan argi ikusten da adibidez, niri honetan ez, argi ikusten da perfil aldetik Edurneren sorgina izan zitekeela. Hansel eta Greteleko ipuinan adibidez, hori irudikatzen den emakumea sorgina hori adinekoa da, itxusia, edo beste hau ez, Alemaniako grabatu honetan. Zinemak ere hori jaso du, adibidez hau da Merlin el Encantadorreko pelikula, 20. mendeko 20. hamarkadako pelikula, non gizona magoa denean edo magia egiten duenean ona da, eta emakumea magia erabiltzen duenean gaiztoa da, sorgina da. Edo Alias de la Iglesiaren pelikula honetan, irudi grabatu honetan oinarritu zela. Dena dela, testigantzeko horrela ere aurkezten dizkigute sorgina hauek, adibidez, Emilia Otanoren kontrako akusazioan, salaketan, bere inguruan egiten zuten deskribapena hau zen, de mal aspecto, Emilia es de mal aspecto y su modo de vestir suele ser viejo, es de poca inteligencia y capacidad.
es de condición de labradores, no acude a la iglesia los días de fiesta, a lo menos pocas veces, está en reputación de mala cristiana, es pobre, no tiene oficio. Eta sorginkeriaren salaketan, Zugarramurdiko sorginen salaketan, adibidez, ere esaten zuten que las más ancianas son las más probadas y estimadas del demonio. Bai? Badago ere beste arketipoa osatzen duen beste sorgin mota bat, eta da maistra, ez? Normalean, testigantzek esaten digute, sartzen direnean, testigo bat galdetzen zaionean, nola sartu zen sorginen sektan, horrela esaten dute beti ditutela maistra baten eskutik, ez? Adineko emakume bat agertu zitzaiela beraien logelan, eta egan atera zirela leioti berarekin, eta akelarrera eraman zituela. Bai, hemen adibidez, María Hernando testigantza esaten du, que la maestra la hizo desnudar y ponerse una camisa, la untó con un ungüento en la cabeza que tomó de una olla que tenía en un rincón y por una ventana del dicho aposento la sacó en el aire. Zineman berriro ere, ez, hemen adibidez maestraren figura ulitzateke. Beste arketipo bat, emakume zarra izateaz gain, beste kasu batzuetan sorgina gaztea izan daiteke. Baina gaztea denean, erabiltzen duena, botereak erabiltzea baino, erabiltzen du bere sexualitatea gizonak kontrolatzeko edo gizona menperatzeko. Askotan esate dute berez emakume zaharrak direla, baina deabruarekin paktua egin ondoren badaukatela gaitasuna beraien irudia aldatzeko eta beraien sexualitatea erabiltzeko gizonak kontrolatzeko. Adibidez, Zárate jesuitak esaten du que una moza de buen parecer, acompañada de un demonio, entró por la ventana, la había por fuerza abrazado y le quería sacar por ella. Zinemak ere horrelako estereotipoa jasotzen du, ez? Eta normalean sorgina gaztea eta polita denean tontoa da ere. Erabiltzen du bere gorputza, bere sexualitatea, ez daukalako beste tresnarik esanen genuke. Aldez dela Iglesiaren pelikulan, emakume gaztea sorgina hori egiten du, ez? Sexualitatea erabilik gizonak kontrolatzeko. Beste estereotipoaren beste elementu bat, esan dugu emakumea izatea, adinekoa, itxusia, gaztea denean sexualitatea erabiltzen duena, eta beste estereotipo bat litzateke boteretsua izatea, ez? Belarren erabilera hori. Testigantzek berri bere horrelako irudiak aurkezten dizkigute. Adibidez, Juana de Erro esaten du. Juana de Erro declaró que el demonio les mandaba que perdiesen los sembrados y matasen a las personas, valiéndose para ello de una ponzoña o potaje verde hecho con sapos muertos y desollados y menudos encima de las brasas, y con corazón de niños todo mezclado. Edozein kasutan, hilketak sortzen zirenean, eta aurre hilketak bereziki, edo epidemiak, edo ustatxarrak, beti leporatzen zizkieten horrelako azaldu ezitzazketen kontu guzti hauek leporatzen zizkieten sorginei. Salazarreko sorginen kontrako testigantzetan esaten zuten que las brujas hacen polvos ponzoñosos para matar hombres y mujeres y niños y animales y perder los frutos de la tierra. Hau da estereotipoa, ez? Emakume bat, adinekoa, boteretsua, ikusi dugun bezala. Nola izan zen eiza emakume hauen kontrako izan Nafarroan? Lehenengo estereotipo bat apurtzearren, naiz eta jakinen duzuten bezala, sorginen eiza fenomeno bezala, 16. mendean eta 17. mendean kokatzen den, egia da, eiza hau ja atzetik datorren kontu bat dela, igual ez zola fenomeno bezala 100 pertsonen kontra baiara guzti batetan, gehiago salbuespen moda, baina ja 13. eta 14. mendean abez, Nafarroko erresuman, Nafarroko errege legitimoek olako jasarpenak egin zituzten, ez? Eta kokatu dezakegu Europa mailan ematen den heresiaren, momentu horretan ematen ari den heresiaren kontrako jasarpen horretan. Baina berez, eiza, fenomeno bezala, esan bezala, 16. mendean konkatu dezakegu, eta 17. mende hasieran arte. Euskal Herrian lehenago bukatzen da eizan, Europan jarraitzen du 17. mendean, eta gero Ameriketan jarraitzen du ere. Baina Nafarroan, batez ere, eta Euskal Herrira ere aplikatu daiteke, Euskal Herri osoari, kokatu dezakegu garai honetan, eta 4 oleatu edo olatu izan zituen eiza honek. Batez ere zonaldeak, Nafarroaren kasuan mendialdean izan ziren,
Eta beste topiko bat ere apurtzearren, askotan uste dugu inkisizioa izan zela protagonista jazarpen honetan, eta egia da azkeneko eizan bai protagonista izan zela Eliza, baina auzitegi zibilek ere parte hartu zuten batez ere hasieran. Eta taula honetan ikus dezakezute adibidez, nola hasieran auzitegi zibilen eskuetan emakume gehiago zigortu zituzten, gero inkisizioak parte hartu zuen. Hau dago, 1525-1585 tarte horretan, hau da, Zugarramurdiko auzia kanpo utziz, Zugarramurdik apurtzen ditu portzentai guztiak. Baina Nafarroan tarte honetan 276 pertsona zigortutak izan ziren, eta zigorrak oso bestelakoak ziren, erbesteratzen zituzten emakumea, zigor publikoa ezartzen zieten, zigor ekonomikoa ere askotan edo gehienetan, hau da beraien ondare guztiak galtzea zen zigorra, eta kasu askotan ere, o kasu batzuetan, heriotza. Europako beste zonaldeekin konparatzen badugu, ikusizten duzuten hor taulan, Nafarroko erresumaren kasuan 74 pertsona erailak izan zirela mende batetan. Adibidez, Lorenako dukatuarekin konparatzen badugu, tamaina antzekoak direlako, ikusten zuten 1800 pertsona izan zirela, edo Alemaniaren hegoaldearekin 3229. Bueno, hala eta guztiz ere, 74 pertsona asko dira, eta batez ere, zehundaka eta milaka pertsonek, emakumeek beraien ondarea galdu zituztelako, eta zigor publikoak eta bestelakoak jasan izan zituztelako. Orduan, heriotza izan zen gogorrena, baina beste zigor mota batzuk ere egon ziren. Eta denborarik ez dudanez azaltzeko nola izan zen olatu bakoitza eta evoluzioa zentratzea agian Zugarramurdin izan zelako azkena, baina baita ere gogorrena.